Derion gaude. Gaur egun, enpresa mintegia eta hotela den honetan, 1953 urtean, apaizak prestatzeko seminarioa egontzan, eta ona etorri zen Mikel 20 urte zituenean. Eta 53ean, egun gu ara sartu eta urtebi berandu hau, orduan Derio zabaldu egin zan. Derio zabaldu zan, 1953an. Mikel sartu zan seminariora, Derioko seminario zabaldu zanean. Gut arteatik Deriora joan ginenean, Mikel bezartu zan orduan. Ordura arte, aparejadore ikasketan zebilen eta aitari ere zenbait lanetan laguntzen zion. Ni seminario joan nintzen urtean, hain zuzen, inauguratu zen Derioko seminarioa. Da nire hirugarren kursuan, hirugarren urtean, orduan etorri zen Mikel. Ekarreko bazan bere ikasketak eta hori, baina holan nun sartu garbi, ezekien eskero edo ezeben ez jakingo, sartuen gure kursuan bigarrenean. Da gero pasau zen kursu bat aurrera. Bere kontura, seminarioa etortea izenean antzan, norbaitzek elsamako abadeak eta norbaitzek emotzien latine eta asinature batzuk eta azterketa batzuk egin zituen eta ez dakit lehenengo urtean, baina bigarrenean, osea 54an edor, geure kursoan sartu zen. Mikel ia ailego zen gure artera abadeiteko adinean. Ninitzen Amuriza eta orduan orden alfabetikoan klase askotan egote ginen, da zarate beti atzean. Orduan ni Mikel itauntzen eskunean eskola hau edo hori edo bestea, ni aurrean da Mikeli tokaten jakonean, ikusten eban ormean kontra atzean, ze bera orden alfabetikoz atzean tokaten jagon, altzetasan gizuna eta egundugu gizun bat ikusten dugu. Zelan etorri lehike, nobietan eskabatu bideo lagunta holan da haitxite seminario etorrita. Orduen hori zan guretzako erreberentzi egiteko moduko gozu bat. Hala ere, hori dena utzi zuen ona etorteko eta abade sartzeko. Gurea, bokazioa bazan, gurea zan umetako kontu, fraileak etorri de joan, baina areko 20 urtegaz, holan etortea pentsetako, bere erabaki bat, kontzientzia eta personala izango zan, da horrek gut adano asko harritzen da miresmena sortzen eskun. Baita neskalaguna ere. Izaguten edan 57an, ni sartu nintzen, berantzia zutinosuna izanez, sartu nintzen 57ko kursoan filosofiara. Eta han sartu nintzen Mikelen kursora. Mikel, Anton Linaza, Jose Mari Irasola, Juan Lucio Goyoaga, Nicolás González Pinto, kuadrille guztillo. Mikelegaz bizok nauzila ginala, alkarregaz hartumun asko, eta udariak eukiken duzan. Eta orduen ni seminarioko denporan Mikelen lagun haundi egin nintzen. Eta ezagutu neban bere ama, bere amama, bere anaiak, bere etxea, eta dana, Mikelegaz, bera zanagaz ganera, zabala, dana zeunkan eskuan. Eta orduen hartu emon haundillak eukiken duzuen alkarregaz. Esan beste bat izan, ez, inora bez, aparteko bat izan. Gero berbetan begoki izan, da errespeto hori gubandik eta misteri hori izan, etorri zegin libura hori, errespetua irakasleek gandi bebai, gero bera mutile ikusten zan, noblea eta argi eta... Entzun dugunez, Mikel Zarate hona zen, bai erretorikan, baita oratorian ere. Mikel euskaldun esan, da gauke seminarioan euskaldun da euskara konturik orduan, pentseu ez, aitetu behar zanik, baina Mikel iain de etorri zen, da kontzientzi bategaz etorri zen, da euskaldun daren lan zen gozo batzuk esaten ebazanan. Erderaz, gure gozu ez da, ez erderazan gure, naizta gero, jolazaldi da euskaraz egiten endun da, baina berak lan zen baina egiten zituen, aipuak eta itamena, esto, como se dice en euskera, tolago, eta joño, eta guarri, hau zerdok, eta berak eginik esan hori gauzez, berak zan, irakasleen mailago, neuzi izan. Gaztetan, gaztelaniaz oso ondo komunikatzen zen. Lauginizko jaietan, Eutikio Zuluetak euskeraz aritzeko erronka piztu zion arte. Gure aldean, mutile egina zen, da haren presentzia nabarmendu egite zen, bai fizikoki, bai gero bera
kirolzale handi izan, kirolari ona zan, futbolan, pelotan bebai, da batez be, harineketan daolako gimnasian da... Kanpo ezberdin diken gasan seminarioan. Kanpo nagozie, futbolekoa, betikoa zagutzen dugune, baina gero, han seminario ondoan, tikizien zaten geuntzona. Eta pelota batekaz jokatzen genduen. Eta horren, klaro, pelotikaz jokatzeko habilidadie behar zan, ez da. Eta ni, horretan itxulaz nahiko nanintzan. Eta Mikelek indarra baino zen besterik, bata bestera egileen, orduan asko, gure talderako, ekiporako, asko biezan kanpo nauzien, ze orduen berak eusak ondo egiten ebazan indartzu, eta denpora osoan, baina tikizien, igual lantzak kontak edo. Ondo horazen azni, tikizien bosten kontra izaten ziren. Eta, noz, abadeak ikasleen kontra. Beste batutan abaderen artean. Eta aurkari Andoni eta Mikel adibidez, ezta? Eta Mikel izatzen zen, zezen bat bezala, bum! Eta Andonik baloia baterik bestera narraz erabiltean ziez, eta eskapeik eutzen, eta joaten zanerako kendute eukitzen baloia. Eta azarratzen zen, bizkor, eta erremerize izaten zen, tikizan. Eta hori, bere berbetako modue, errekreoan, mutikoen joaten ginen, igual paseoan, da Mikelen bosa entzun egiten zen. Are bosa egin deuken, iakizuen bosa, garriban. 20 urte estorri bazan, ez da, 20 batez, bosa egin deu, gondino, ume bosa. Handik aurrera, euskararekiko kontzientzia piztu, eta gure hizkuntza ikasten, irakasten eta aberazten aritu zen. Ni aurkitu nintzen Mikelegaz, aurkitu nintzen trenea. La leche. Ze, karo, trene joan ginen, arantzazura, joan ginen oinatira eta garbantik autobusen, bera lesamatarra zan, ni arratiarra, ni nabia zudiakono nintzen, bera seminarista beti igual aprobete kidetasun apur bat horretaz. Baina orain dino Mikelek zeban idatzi bere lehenoko liburua. Ze handik urte pare batera idatzi ban gure mesa deuna. Itzulpena, ez da? Itzulpena, itzulpen ederra, Gogorazenaz, berake itzulie ban lehenengo liburua, Pio Partzen liburu bat zala, gure mesa santua, eritxona. Berak eukan hori gogoa. Hori, nik uste dut horren saletasun eukala eukikio zulueta gandik, Ez da? Eukikio zulueta, Bermeoneguan abade bat, gerraurreko abade bat ikasia, oso indikasia, oso euskal zalea za. Da ganera oso argia buruz. Zez bakarrik euskera baita grekoa bebaekian, eta latina oso ondo. Da horrek emate dutzen aparteko prestantzia bat bere euskeriari. Hori eguan, abade laukin izen. Herriari atzea emonaz, ez herriaren aurrez aurre. Horrek, zan eban, misterioa geure beso artean ukitzeko edo egiten gendula. Eta bigarren, dana latinez. Eta mesazelan egiten zen, abade batek, izlariak, pulpitutik, mesadenporan, zermoi luze bat egiten eban. Konsagrazio heltzen zanean, gelditzen zen momentu batean, eta bera pulpituan bertan belaunikatu, eta ostean, komunior arte, katekesi bat ematen egoten. Inoke ulertzen ez eban mesa hori ulergarri egitea, eta atzegingarri egitea.